Launak, Broken Brothers Brass Band entzuten aizaten eta gaur taldeko bikide izango dira nerekin kozinatzen. Broken Brothers Brass Band New Orleans estiloko banda da. Louisiana estatuan jaio zen jasa eta hango soinuei zordie beraien inspirazioa gaurko gonbidatuek. Gure plateraren inspirazioa aizea ere handik dator, New Orleansetik. Jambalaia izeneko errezeta egingo dugu. Arroza da bere osagai nagusia, baina beste gauza asko daramatza. Zerbaitegatik deitzen diote batzuk jambalaiari Ameriketako paella. Cuarto de kilo Gasteizko denda berri bat da. Ontziratu gabeko produktuak saltzen dituzte pixura. Gure gaurko errezetako protagonista arroza denez, dendako arroz eskaintza erakutsiko digute. 7 arroz mota dauzkate, ala jaina, 7. Iruñeko katakrak ez dakit 7 gauza izangote diren. Ez bada gutxi faltako zaio. Besteak beste, liburu denda, kantina eta argitaletxea da, eta ekintzak antolatzen dituzte. Proiektua ezagutu ondoren New Orleanseko beste plater tipiko bat prestatuko digute. Entzuten aizaten doinuak New Orleansekoak dira eta gaurko errezeta ere bertakoa da. Kaixo lagunak, hemen txena dago, Broken Brothers Brass Bandeko bikidekin, ezta? Hoixe. Zenba zeate? Zenba lagaitu zuen bidean? Desente. Desente, eh? 10 inguru izaten gara. 10 inguru, eh? Bat gehitu edo kentzea erraz izaten da. Ados, hori ondo ziok, ezta? Kaixo jartzen baiz, taldea gaurra jarraitzik, ezta? Hoixe. Ondo. Bueno, zukalde zemuz moldatze zeate? Bueno, ibiltzen gara. Ibiltze zeate? Gaina zukaldek eta musika, basekak zer ikusikan, ezta? Bai, asko. Bueno, lagunak, adi, janbalaia errezeta prestatuko dugu, New Orleansekoa da, eta ikustezue, osagai mordoa dazka, eta arroza da oinarria. Adi, lagunak. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izue pixka nundi noa ibiliko gehan, osagai mordoa dakau hemen maiganean, eta esan ditzueten bezala, arroza da oinarria, baino gutxien ematen arroza dala, baino ikusiko zuen paella bat, baino gauza askokin. Eta hasteko eta behin ingo deuna da, irugilarra bertan gorritu. Gorritzen nahi danean, botako dio saltxitxa. Saltxitxa eta irugilarra gorrituta danean, ingo deu atea. Bertan, oliaskuare bai, buelta. Baitere ingo deu atea eta reservatu. Gero, ikutu bat emango dio, itxaskilena, kasu hontan, otarraizka botako izkio. Ingoitugu zuritu, baita ere bertan salteatu, eta baita ere ingoitugu gorde. Eta orduan, hor ja, zukua ongo gala eta zaporek ongo diala, bertan, botako ditugu, bai apiua, bai piperra, tipulina, baratzuria eta gurin pixkat. Dana ondo gorrituko deu, ondo daunian prest, botako dio pixkat, tomate murriztua. Baita ere botako deu, tomatia raiauta. Eta gero, hemen ingo deu, nasketa bat hemen osagai guztiekin, eta ere bai botako deu, goiarakada bat, sustantzi pixkat emateko. Gero bertara, botako deu arroza, salteatu, salda, eta gero ja, iten da honian, botako deu aragilak, botako deu irugilarrak, saltxitxak, eta bukaeran otarrainskak, eta baratzuri fresko ere bai pikatuko deu, eta gainetik botako deu, bale? Hori zangoa gaurko platera. Eta hau laguntzeko, ingo deuna gero esan detena hemen ingo dela nasketa bat, nasketa hau izango ba, baratzurila, tipula, neskaia, piperra utza, pipermina, tipulakin nastuko deu, eta hori pixka berta botako deu. Baina baita ingo deu maionesa bat horrekin, bale? Hola, maionesa bat sustantziakin. Ingo ditugu tostadatxo batzuk, eta tostada horiek eta maionesak izango dira entxalada laguntzeko, bale? Eta entxalada laguntzeko ingo deuna da, irugilarra horiek bai entiretan moztu, regitu, arrautza egosi, eta gero ingo dugu, eskarola garbitu, arrautza egosita bota, irugilarra bota, eta indeu maionesa horrekin pixka jarri, eta ospinakin eta, pixkat, bueno, pixkat ingo deuna da, ikusiko zu, vinagre eta berezi bat ingo deu, irugilarra botatzen oliuakin,
horrekin ingo dugu binagreta, vale? Hola, sustantzia jaukitzeko. Bueno, zuek hango musika jotze zue, jane hango janari jate alde zue. Behin edo behin, bai, egia esan. Bai, janariak badu musikarekin, hango musikak eta janariak badute elementu komun pila bat. Eta gustatzen dugu behintzat probatzea eta. Ze honaz. Bueno, aurrena lanian jarriko izuet, bale? Lan asko dakau, eta nik hasiko naiz irugilarrak eta salteatzen, eta zuek ingo zue, behitu, batek, baratzuria eta tipula eta piperra, garbitu eta txikitu, bale? Hau zuen kontu, eta zin hasiko nahu gainontzekoakin. Bueno, eta kontau, zer da brass band, zehazki? Berez esan nahi du kobren banda, kobren taldea. Kobreak esan nahi dute trompetak, trombonak eta hori. Vale, gero kobrezko instrumentuak, ez da? Hoxe, kobrezko instrumentuak eta perkusioa. Hortaz azkenean ikusten dezunean foto bat, txaranga baten antza nabarmena du. Garai beretsuan sortzen dira hemen txarangak eta brass band botakoak, bai. Vale. Hoxe. Eta pixkat hori taldea hori da. Igual diferentzia nabarmena da jotzen dugun musikan, ez? Bai, hori da. Txaranga batekin. Eta, bueno, Brokens Brothers, nik uste Brokens dala puskatu, eta Brothers anaiak, ez da? Hoxe. Vale. Eta, nondik anatea zenuten izen hori taldiantzako? Aspaldi zeneri, asko gustatzen zait taldeentzako izenak asmatzea. Vale. Eta horrek ematen zuen, bai, brass band izena eduki behar zuen taldeak bai do bai, ze horrek esplikatzen dugu jotzen dugun musika eta nolako taldea garen. Eta gero, soinu polita ematen zuen, guztia, BR, hori, Broken Brothers. Hori, hasieran nola izan zen, eta gero ja, esan nahia bilatzen jarrita, pixkata, gure arteko harremana oso familiakoa bezala delako, hori batetik, eta Broken, hori, erdia txoratuta delako, eta beste erdia diruri gabe, hori. Bale, dara puskauta. Zen bat, Joseba? Bale, bai, nik uste baratzuria bi ale nahiko. Eta tipula aldeken txikile nahi. Bale, bai, gero nola bertan utziko deun, eta gero azalak eta organikoak onea botatzen jun, bale? Bale, labana ondo moitze zeu zuek, Bueno, azkenean ogibidea da. Bai, Bai. Oki, osea, hostelerua alaiz. Bai, bueno, lan egiten dut katakraken. Bale. Sukaldari, bueno, laguntzaile edo... Sukaldari, zera, bale. Eta musika gaina, hori ikiston garituek, no? Hor bertan musika eta jakillak eta iretzako orduna proposaek, ez da? Bai. Bale. Bueno, gero badakau prestatuta erreportai bat eta katakrakea jungo baituk. Eta, bueno, guain jarraituko jau hitzeiten. Bueno, eta New Orleanseko musika, ze estilo musika da, ze jotzen duean? Bakita, hori dela afroamerikarran musika, ez da? Bai, azkenean New Orleansen, olako elementu zentral bat da gauza askoren nahasketa izan dela. Eta, egia esan, pentsatzen baldin madezu bluesa edo jazza hori guztian New Orleansetik heldu da, hor sortu zen, ez, Louisianako inguru hortan, eta justo, klaro, afroamerikar jende asko zegoelako, baina baita ere espainolak, frantsesak, inglesak, eta hola. Eta azkenean, niretzat, musika beltza esaten diogun gehiena hortik atera da, bai, hasieran, bai, jazza eta bluesa, baina bai funka eta bai hori guztia hortik heldu da. Eta hori da, pixka guk maite duguna. Kontua da, justo brass band taldeek egiten dutena da musika hori guztiak kalean eman. Ez hainbeste, bajo elektriko edo bateria edo ezakitzer batekin, baizik eta txaranga moduan, mola esateko, kaleko musika moduan, baina dantzarako musika, gospelak ere badoka zer ikusi handia hor. Vale. Piskatolako nazte handi bat. Eta zuei, nondik aratea zaizuek grina musika hortan murgiltzeko? Niri, ni nondik hasi nintzen. Ze txikitatik, etxean musika beltza asko entzun izan dugu, eta nahiko txikitan hasi nintzen, jazza, improvisazioa horla ikasten, Renato Valeruz izeneko gizon batekin, zen musika irakasle bat, eta hortik, pixka txikitatik. Eta gero, pixka eta hunditu ahala izan zen, benetan New Orleanseko musikarekin topo egin nuen, eta kasi izango nuke, gustatzen zaidan musika gehienaren jatorrian, New Orleanseko zerak zeudela, orduan, pixkat horrekin. Zuek? Bueno. Festa giru gustatzen zaik, ez da? Egia esan musika horrek festa asko jartik girua, ez da? Bai, hortarako da, kalean beste egiteko musika da hori da. Ez da goian lasai entzuteko musika. Ez, bada New Orleanseko ere baina gurea ez asko. Bueno, eta ire kasuan? Ni ere txikitatik etxean musika entzuten eta hola. Eta gero egia esan, justo New Orleanseko musika edo jazza edo musika beltza, pixka bat ere, Broken Brothers azkenean Iruñan izan da, kriston taldein garrantzitsua, trompeta, tromboia,
metala joten dugunentzat. Eta orduan, egia esan, Nueva Orleanseko musika Broken Brothersekin deskubritu nuen edo... Eta orduan, hori, zakit, 19 urtekin edola, jonekin joan nintzen klaseak ematera, Zabaltza Akademian, eta ordu geroztik, Azuk ikasle hona ikusi zen duen, dezen zuia rapatu dugunea, eta etorri gurekin... Nik ez dugu guamena, seguramente izan zen, larun batean liberal daukazu, pues... Bai, horrean movida bat. Bueno, eta esaten dezuela, talde hau, ja, usten dut, 5. diskakin izatela, zenbat urte ja martxan zaudetela? Bai, taldea berezaz izen 2006an. 2006 urtean, bale. Eta hor, kontua da 2006an hasi ginen, baina 2012an egin genuen lehenbiziko diskoa. Aurreko urteetan batez ere kalean jo izan genuen, eta hola. Eta ja 2012an grabatu izan genuen. Ja, lehendabiziko diska. Hori da. Kalian, ge hori gaina musika hori... Ez que kalian, berdi, kalian sekak xarma musika horrek, ez da? Festa giruan, kale kantoitan, eta hor jendia dantzan jarri, eta, hombre, gero holtza gainean bai izango, baina berez kaleko musika, ez da? Gure tokia da kalea, zenean maite dugu kalean jotzea, jendearekin, hor, elkarlanean egotea kalean. De hecho, hori Second Line, ez? Esaten duena da, garrantzitsua dela jendea, ez? Vale, eta Second Line hori zer dek? Gale, zaila niri. Second Linea esaten zaio ni horrean zen, berez, beraiek beste egiteko modua, kalean beste egiteko modua beraientzat da, normalean, berez, funeraletatik eta heldu den, igual imagen hori badaukazu, beti izaten da, hildakoa eta bere familia aurrean joaten da, atzean musika banda doa, eta atzean badoa Second Linea da bigarren lerroa, eta dira bakarri musika kaletik pasatzen denean besta egitera sartzen den jendea. Eta horrek musika horretan eta kultura horretan badu sekulako garrantzia dira esan. Egia esan, Nueva Orleansen musika jotzea hiletetan, da hori hemen ia pentsa ezinaek, ez da? Bai, hori lehen esaten genuen hori elementu diferente... Lortu ezue hori sartzia, lortu ezue? Hiletetan, ni pare bat aldiz jo izan dut. Baina, ez esan bezala, baina zerbait bai. Eta nire oso polita da niretzat. Izukaldari hona izela hiri jarko ja martxan. Barkatu ya, moztu indiatela. Ez dut inoiz egin hau, Claro, han... Murua moztu eta asala gendu. Hango kontutan hori, niretzat oso polita da, ze horrek argita garbi Afrikatik etorri den gauza bat da. Afrikako kulturan beti dago gehiago eriotza agurtzea bezala, da bizi izan dena ospatzea. Orduan, hori ez, Afrikako kulturan oso ohikoa zaigu, eta hori New Orleanseko kulturan horregatik dago. Da afroamerikarren berezko zer bat, ez? Norbait bizi izan dela ospatzea, hori. Orduan bizkat horrekin du harreman, eta bai, guretzat, egia esan, gure kulturan raroa da, bai. Hemen emateu, hileta baten ezin dela festagirua sartu, ez da? Claro. Baina ze ondo bengo zan egia esan, ez da? Bai, badu bere, zera bai. Bueno, hori dek, beste hori garbitu. Hau hemen? Gateako izkilat ja. Bai, hori hor jarri barazki guztiak, zeatik hemen otarraizkak salteatuko ditugu, eta gero ja barazki sartuko ditugu. Vale. Bueno, eta hemen txea gaituk, hauek zurituta zezkanik, hemen ja oliaskoak gateako ditugu. Beti pixkat gordinak gateako ditugu, puntxua falta zaiola, azkenengo ikutua gero paellan iteko, bale? Vale. Eta otarraizkak markatzen hasiko nau ja hola dana markatu eta okiko dugu gero barazki botatzeko. Betu, bustanak eta danak endu dituzu? Oso ondo, nik hau ireko ikendu ingo diot horregat. Eta ingo deuna da, Gasteizean jokungo gea, eta cuarto de kilo deitzen dan, denda baten ikusiko zu, zenbat arroz mota dazkaen. Betu ze, interesantia, guazen bertara. Kaixo Joseba, gaur Gasteizen gaude, nire izena Oiana da eta erakutsiko dizugu gure denda cuarto de kilo. Ideia honekin hasi nintzen orain dela 2 urte, baina, lanean nenbilen. Eta 2008an hartu nuen eszedentzia bat, kontatu nion Mariari. Maria eta biok zitzailea gara, adingabeekin lan egiten dugu, eta esan zuen aurrera. Eskinen nahi duguna da hurbiltasuna eta pizka bat bizimodu lasaiago bat bultzatzea. Ontzien erabilera murriztea,
Eta, pizka bat gure gorputza, gure etxeak eta gure ingurumena zaintza. Pizka denetarik eskaintzen dugu, lekaleak, arrosak, pastak, irinak, algak, gero baditugu garbiketa produktuak, pisura ere, higiene solidoa eta plastikozko gabekoak. Saiatu gara ahal dugun guztiak hemen bertakoak ekartzea, adibidez lekaleak hemen Arabakoak dira, badugu mermeladak eta kontserba batzuk Bizkaian egindakoak, pasta Nafarrotik dator, hemen arroz mota ezberdinak ditugu eta eran itxuko zaituztet Mariarekin eta bera erakutsiko dizkizue. Gudendan, arroz moten ezberdinen artean, alde batetik zuriak edo zurituak ditugu eta beste alde batetik integralak. Ezberdintasuna, zuriak azalerak kendu diote. Eta besteak integralak direna, azala, salbadoa deitzen dena, mantentzen dute. Eta nutriente gehiago ditu zuriak edo zurituak baino. Almidoia arrozaren osagai karakteristiko bat da. Arroz mota guztiak ez dute almidoi kopuru bera. Almidoi kopuru handiagoa dutenez, arroz melosoak egiteko aproposenak dira. Almidoi kopuru gutxiagoa dutenez, solteago geratzen dira. Zurien artean, adibidez, borobila dugu. Zukua oso ondo zurgatzen du eta ez da apurtzen. Ordua paellak egiteko edo barazkiekin sukaltzeko oso ondo funtzionatzen dira. Gero bebai, karnaroli borobila antzekoa da, baina risotoak egiteko egokiena da. Oso ondo zukua zurgatzen duelako eta pizka bat meloso uzten duelako. Borobila eta karnarolia oso aproposak dira arroz esnea egiteko, melosoa geratzen delako. Beste aldetik, badaude beste mota batzuk, adibidez basmati, luzeagoak direnak, eta prestatzen dugunean arroza solte geratzen da. Eta sendoago geratzen dira, orduan entzaladetan erabiltzeko oso aproposa da. Eta zurituekin bukatzeko, adibidez, arroz lurrundua, lehortu baino lehen lurruntzen dute, orduan salbadoan dauden nutrienteak arroza hobeto hartzen ditu. Eta besteen arroza baino nutritiboagoa da, eta gero digestioetan errazagoak egiten dira. Arroz honi deitzen diote, el arroz que no se pasa. Arroz hauen jatorria ezberdina da, adibidez, borobila Valentziatik dator, lurrundua bebai eta karnaroli eta basmatia Italiatik ekartzen ditugu. Gero, baditugu integral mota ezberdin batzuk, basatia integrala eta gorria. Izanez, berezitasunez, basatia ez da arroz mota bat. Benetan, uretan hasten den landare baten hasia da. Baina itxura dela eta gero prestatzerakoan berdin prestatzen denez, arroza deitzen zaio. Adibidez, arroz gorria hemen dugu prestatuta barazki batzuekin, solte geratzen da eta oso gozo da. Integralekin gertatzen dena, pizka bat gogorragoak direnez, batzuetan, pertsona batzuk, uretan uzten dute prestatu baino lehen. Hori, gogortasun hori gero jaterakoan ez nabarmentzeko. Arroz integralak jatorri ezberdinak dute, adibidez, borobila hemen Valentziakoa da, baina basatia eta gorria kanpotik ekartzen ditugu. Dendan, 3 risotto prestatu ezberdin ditugu. Albaka eta fruitu lehorrekin, mediterraneoa olibak dituena, eta ondozko risottoak. Eta azkenik arroz irina dugu, asko erabiltzen da glutenik bariko errezetetan. Adibidez, gaietak egiteko, gia egiteko, empanatuak egiteko, hori ja, bakoitzak nahi duena. Bueno, Joseba, espero dut arrozei buruz zeo zer berria ikastea. Eta hemen itxusten zaituztegu, Cuarto de Kilon Gasteizen. Agur! Hau, Paiana eta Maria, ze proiektu txukuna, ze gauza erra, hola junta granelian hartu gauzak eta plastikoak alde batea utzi, eta gaina produktu ona, eta arrozakin asko ikasi, eta gaina hor basati erakutsi zu, eta nienekin arroza etzala, eta zerbait ikasiet, eskerrik asko, eta horrela jarraitu, gauza txukuna egiten. Bueno, gurean jarraituko deu, eta dakauna da, hemen markatu dugu hasieran esan dugun guztia, oain gurina eta barazki bota bihar ditugu, eta botako dugu apio pusketa bate bai, bueno, honi xeetukoet, vale, bueno, ez, ire kontu, ire gaina oso fina izela, pusketa bat bakarrikan, hola, laurden bat nahiko, eta
zuri, Jon, jarriko izut honekin martxan, ez da? Ederki. Badakizu zein behar deun, raiatu ingo dugu, bale? Beitu, emango Zuritu zut gabe? hemen. Zuritu gabe, ikusiko zu, izango izut, erabat iteko txukun-txukuna gelditzean, abeitu, Bat ingo izuna zu, bendu. Hauek, adarrak enduin berdia, adarra bai ez deula bier. Erditik aniten dezu, horrela, trak, eta gero, iten dezu, hola, hemen potolo da honontan, hola zanpatu, eta azalakin geldituko zela eskuan, eta azala organikoa gota, eta aragila berta, bale? Hori zure kontu, eta... Julen, lasai bili, lasai, ez dago presa, basek euskalaria izela. Oso ondo. Bueno, nik botako etemen gurina, barazkik, eta hasiko naiz lanian ebai. Gurina jarri deu martxan, hau botako deu, eta aldi berian berban jarraitu bihar deu. Bueno, kate begiak azkenengo dizka, ez da? Zer topatuko deu bertan? Bueno, eta izen hori, zuk inventatu alde zure bai? Gustatzen zekela inventazia izenak, esan teke. Eta bai. Vale. Nundik atea kate begiak hori. Kate begia da... Hola ateratzen ideia bat, lagun bate bidalizidan bideo bat, rap produktore batena, eta tipoak esaten zuen, berak egiten zuena zela musika belaunaldi diferenteak elkartu, eta kate begi bat egin musikaren bidez, eta holako ideia bat zeukan berak, eta orduan pixkat, nik horrekin lotzen dut. Jende diferentea eta estilo diferenteak eta gauza diferenteak guztiak kate batean bezala lotuta. Eta gero ere azkenean, badakizu, naparrak izan da, armarrian ere baitugu kate begiak. Eta pixkat, erraztu, inberdek etxeak pixkat, ez da? Pixkat. Onda. Bale, eta bueno, bertan, diska hortan, ze topatuko dugu? Ni pentsatet evoluzio bat egon gozala lehendabiziko disketik azkenengo, ez da? Bai ba. Bai, bueno, ni lehenengo diskatan ez dut grabatu, baina... Baina kanpotik ikusi ez da. Horretorriak evoluziona. Bueno, hasieran taldeak egiten zuen Nueva Orleanseko tradizio edo musika, ez? Eta orain, bai, egonda evoluzio bat, bost diska dira azkenean grabatu ditugunak. Eta bai, kate begian diskan, egon dela salto edo evoluzio handi samar bat, adibidez hip-hopa eta... Pandemian atea eta denbora asko ikuzue, Vale. Bueno, hip-hopa eta ze musika asko ustartu dituzue bertan? Bai, hori da, bueno, Nueva Orleansen ere betidanik egin dute hori, ez? Momentuan entzuten den musika, hartu eta hortik bere terrenora edo bere tokira eraman. Eta gu, berdina egin dugu azken moduan, azkenean, ez? Hartu gu entzuten dugun musika, gure... ondoan dauden musika hartu eta beraiekin, hori. Kolaborazioa eta historia. Zer jende kolaboratu dik bertan? Pilo bat. Pilo bat, batetik ahotsetan, hori igual beste diskekin nabarmena da, ahotsa gehiago dagoela, ze bestela guk alean batez ere musika instrumentala ematen dugu, orduan, diskoa grabatzerakoan, probesten dugu bestela ingo ez ditugun gauzak. Egiteko. Eta hor batez ere, egon dira ahotsak, ez? Olako koro, nesken koro bat, Broken Sisters, esaten diogu. Eta hor, bereik bosta grabatu dituzte, gero izan da Valentziako Burrianako kantante bat, Tatiana Jabaloiez, hor izan da Tapia, soinu jolea, Joseba Tapia, eta Chill Mafiakoak ere hori izan dira, beste guretzat inguruko lagunak dira guztiak azken finean, maite dugu egiten dutena, baina hurbileko lagunak ditugu, eta orduan, hortik atera da, natural. Ze ona, orduan, gero diska grabatzeko garaian, Eharra festa ingo zen dutena, no? Bai. Piskat bai, ze gainera, diskoa justo 2008ko San Ferminetan grabatu nuen. San Ferminik etzen izan, egun horiek hartu genituen, diskoa grabatzeko eta elkarrekin bazkaltzeko, eta musika egin, eta... Txiko rotok esaten du, ez, diskan? Diskoen San Fermines para aliviar la espera, edo. Vale, onda. Hor lagaizut, Julen, ogila, inberdiazu tosta batzuk iteko, eta gero labian sartuko ditugu erretzea, bale? Bale, nola? Horrela, edo? Ez horrela, bai, eta pixkat, horrela pixkat okertu, pixkat handiagoak atetzeko. Hori de garrazoia. Bikain, hemen, bota deu barazki guztiak, pixka gorritu ditugu, guain botako tomate murriztua, eta gero jarraian tomate freskua. Eta bueno, hauten San Fermina emateu aurreak adijoala, ez da? Gauzak ateatzen nahi dira, eta prestatzen zaudete kalian ibiltzeko, edo ze?
Oaindik zer gertatuko denaren esperoan. Vale, Azkenean guri ere gertatzen zaigu guztiok edo gehienak kobre instrumentuak jota, San Ferminak baldin badira normalean tokatzen zaiguna izaten da lan egitea. hori da. Peinetan, txarangetan ibiltzea, ze hor lan handia izaten da. Bueno, Brokenekin egun bat edo beste beti ateratzen gara, San Ferminak baldin badira. Eta ez baldin badira, beste disko bat. Beste disko bat. Bueno. Eta, baina gogu eukiko zuen, atea zuen disko berria kalian jota, jende artean jotzeko, ez da? Hori da. Bueno, hemen txe, tomate botako bai, landuko deu pixkat. Vale, ogi horiek, inberdeuna da labia, piztu ingo dut, tostatzeko, eta nahazu hemen txe jarri horrela, lasai, hola irikita, eta sartuko deu labia, vale? Hori, beste alde batetikan, hau aurratzen guaz, vale, ni uste bagoazela pixkanaka. Beitu, gauzatxo bat inbiar dugu, hemen, ik jon, ingo ekenadek, bakizuean espezia saldiak diala, ez da? Hori da. Botako deu, bakoitetik goiaraka botako zu pixka, bale? Hemen? Bai, igual hobeto nazteko jarriko zu boltxo bat. Vale. Honia bota, bertan, eta hor dana naztuko deu, pipermin pixka de moztu jokik, berta botatzeko, eta hoi martxan jarriko jau, zeatik anonea goiaraka bat bota bihar deu, bale? Hau, hotza zeon, lasai. Ordu, barroa sartuko deu, bale? Tostatzen jarri ditugu, eta ingo izutena goiaratxo bat eman. Vale, tori, goiara bat, eta gero sardezka bat dena nazteko, bale? Ederki. Zure kontu. Bueno. Eta hor, elok gehiagi bota, oidek. Gutxi? Bai, dana ez, bestela... Horrela? Emateik nuberlo enseño jungo baitukela, dana pikantiak, ez da? Bai. Egon da zaudete bertan? Ke ba? Goguak eukiko zuen juteko, ez da? Bai, hala bat, bai. Lagun batzuk izan dira, taldeko bi, Charlie eta Alfon bai izan zirela, gainera Katrinaren kontua izan eta urte bete edo 2 urtera, han izan ziren. Bai, Baina, bai. Gero ere badakizu, gaur egun, internetekin eta sare sozialekin hango jendeakin kontaktuan egotea ere erresago da, eta... Vale. Bai, gertutasuna... bai. Bai, danak elkarrekin gaude ia gaur egun internetekin, Hori da. Vale, hori bota ezu piperra honea ordun, ez da? Bai. Vale. Gutxi. Ingo deuna da, goiaraka bat emaia zu, eta botako jotonea. Ja, nola espeziak dazkan, tipula pixkat, piperminare bai. Piperminare nahiko pusketa ondia, tokatzen zaio nahi. Ona, bixigarri ja. Vale, naztuko deudana, sustantzia hartzen nahi da, guain bota bihar diona da. Arroza, a ber, ni uste dana bai, horrelaxe, huelta txiki bat eman, eta gaurko arroza basmatila da, ez da bomba borobidea, ez da arroz integrala, baizik basmatila solto gelditzean erresoietakua. Ondo adierazi duen bezala, kilo laurdenekuak. Bueno, eta hemen jarriko dugu horrelaxe, botako dut gatza tanto bate bai, Oantxe, arroza sosito ez gelditzia, arrozak gaina berri zategu, gatza pixkat. Vale? Eta guain, salda bota, eta bagoaz, aurreaka. Bueno, eta katakarrak edo jatetxian, jatetxe baino gehiago da, ez da? Zema gauza daude bertan? Liburu denda dago, gero goian dago areto bat ere, salon de actos moduko bat, eta ere editoriala bada. Vale, eta zu zebiltzea Danian bueltaka, edo gunen baten, edo... Egoten nahi zeien bat kantinan. Kantinan, deitzen diogu kantina da, hori, taberna estatua. Vale. Eta sukaldean, eta barran, bietan. Bietan, vale. Eta, ane bai, badakit, New Orleanseko jakiak prestatzen zuela, ez da? Hori da, egunero daukagu kartan Gambo. Gambo, bai. Vale, badakizu zure kidiak erreportaia prestatu diguela? Bai, bai. Baina, guazen bertara ikustea, zen Gambo txuku nahi teguen, katakraken, guazen bertara. Kaixo, Joseba, ongietorri Iruñera. Joan Etxenik edut izena, eta hau da, Katakrak aretoa. Katakrak sortu zen orain dela 8 urte, 2013an, ez zen bapatean sortu ezerrezetik, baizik eta aurretikan ere bazegoen hormiga atomika Kuria kalean. Eta egin zen jauzi bat, inurri batetik katu bat izatera. Gaur egun 9 langile kooperatibista gara, defenditzen ditugu hainbat balore, eta baita ere eskaintzen dugu espazio hau herri ekimen sozialetarako. Eraikin honetan espazio ezberdinak daude. Alde batetikan daukago ikusten duzuena, dala kantina deitzen duguna, eta gero liburu denda bat dugu,
Liburu dendan, hobesten ditugu entsegu politikoak, eta nolabait pentsamendua kritikoa bultzatzen dutena. Eta horren arira orain dela 4 urte sortu genuen ere argitaletxea. Eta goiko partean badugu ere erabilpen anitzetako gela bat, gehi bileretarako ere gela txiki bat. Nola taberna bat garen eraberean jatetxea eta liburu denda eta argitaletxea, bai literatura eta sukaldaritzak badituzte amankomunezko elementu batzuk, ez? Eta guk bere garaian argeztu genuen Sigue Adelante liburua, eta hemen aurkezten dena da analisi antropologiko bat Nueva Orleanseko brass band inguruan. Orain Maitanerekin utziko zaituztet, bera sukaldean dago, eta Nueva Orleanseko plater bat prestatuko dizue. Espero dut zuen gustokoa izatea. Orkesta iruditzen zegoen platerra da Gamboa. Gamboa Atlantiko beltzeko oinarrizko plater bat da. Eta hemen orkestuko dizkizue osagaiak. Oinarrizko parte bat da ruxa. Egiten dena irina txigortuz, oliba olioan. Asko txigortuz. Eta emaitza izango dugu hemen. Behin txigortuta barazia botatzen ditugunean. Horri gehituko diogu aragi salda, guk etxeko garagardo artisaua, tomatea, saltxitxaketua. Aragiak eta saldan izan ditugun ere beste barazki batzuk, eta espeziak, espezia desente dazka. Erramua, kominoa, oreganoa, pipermin gorria, ezkaia, pipermin beltza, eta garrantzitsua ere da kaiena, horregatik pikantea da platerrau. Eta arrozarekin zerbitzatzen da bukaeran, pixka bat atonduz perresila eta zilantro freskoarekin. Lehenengo pausua izango zen rusari botatzea likidoak. Ditugula aragi salda, garagardo artisaua eta tomate salda. Errezeta hau, igual bere maksimoa edo hartu du Nueva Orleans, Louisiana eta inguruan, baino jatorria dauka Afrikatik iritsi zen jendeak, esklabutzan eraman zuenean, ez? Eta gero urteekin ezaugarri desberdinak hartu ditu lurralde desberdinetakoak, ez? Ameriketakoak edo Frantziako edo Europako zenbait ezaugarri ditu ere bai. Eta plater hau sukaldatzen da festarako. Eta batez ere jaten da kalean, jende artean, eta oso plater kontundentea da, dagoenarekin egin daitekeen platerra. Orduan botako ditugu falta diren osagaiak, oilaskoa, saltxitxaketuak, egunero egiten den eta aurkezten den plater bat da, bai eguerdietan eta bai gauetan ere bai, beti daukagu kartan. Eta Broken Brothers brass bandarekin datorrenean eta kalean ospakizunak dauzkatenean, beti oinarri fundamentala da Gamboa jatea. Eta azken gauza, espeziak botako ditugu. Goizean badugu mugimendu asko pintxoekin. Baita ere egiten dugu etxeko gozogintza. Hau prest daukagu eta goazaren platatzera. Joseba, hemen daukazue Gamboa gozatzeko eta jateko prest. Eta platera hau dastatzeko edo zein liburu bat irakurtzeko gozotasunez, hemen, Iruñeko Aldezarrean, katakrak daukazue, etorri nahi duzuenean, hemen, kale nagusian, hurrengo bat arte, eskerrik asko, agur. Eskerrik asko, agur. Ai, ama, Gambo, ze gauza ona, Oso itxura ona, Aupa bikote, ze gauza txukuna, hemen dago 3. zuen kidia, Zenba zaudete bertan lanian, horrek talde handia ongo zatez, Pilo bat, bai. Ez dakit orain, baina hori kantinan 8 edo 9, eta gero hori liburu dendan beste 4, eta editorialean ere 4 edo 3 edo 4 dira. Talde harra orduan, eza? Ona, lan txukuna bentsatitezue, garbi dago, eta pasabilar naiz, dastatzea eta hiri kaso egitea. Kasuei bai, bezarka da handi bat, eta hemen jarraituko du. Beitu arroza ja, ze itxura hartzen nahi dan, Epa, ez da pegatzen, lasai, Honi geldituko zaio guain beste 10 minutu, gero pare bat minutu reposo, eta listo. Arrautza, ina egongoa. Hemen txutzikoet, pixkate peltzen, gero urutzetatik pasakoet, eta hemen inbiar ditugu pare bat gauza. Bat, arrautzakin, ospinakin, jarriko izute bai gatza eta olilua, eta ingo zu maionesa prestatu, bale? Eta esan deuna ingo deuna da maionesa, botako zu, hau dana ez, baina ingo zuna da. Pare bat goiaraka da bota, maionesain,
eta inda da honian, gero beste pare bat botako jo pusketak vale. eta ukitzeko, bale? Ongi. Hori ire kontu, hemen dakazu osagaiak, guztiak, eta inbiar deu baitaren, beitu, eskarola garbitzen jun biharga. Sekura garbitu aldek eskarola, jo? Bai, vale. Bueno, hemen txegarriko jat, ire kontu, eta unai horriak ateatzen, eta gehiagi ez pixka behar di hau. Osea, horiak entzen baino gehiena, hobeto, bale? Beste oso amargua egoteketa, bale? Venga, hoi ire kontu, eta nik hasiko nahi zebai, gero esan dugu, entxaladan gainean botoko dura 3 gilarra, eta gero aliño berezi bat ingo deula, horrekin hasiko naiz, ba? Bueno, bikote, eta urrengo bolua, urrengo kontzertua, urrengo festa, nundakazue prestauta, balda o zerbait? Bai, osea, larun bat ontan, justo. Ontan? Bai. Onda, izarrera baldazkako, nun izangoa? Kalian. Kalian? Algortan. Dana gonbidatuta zaudete ordu, nun, Algortan? Algortan, asaldeko 6:30, bidea eta hola ez dakit nola izango da, baina hori, Algortan larun bat ontan. Vale, zenba denbora iraute gutxi gora bera? Hor gora, etorte zeate, eta beste bat, eta beste kale guztia iberrio guelta, ose? Oixe, bai, igual. Bai, kalean oituta izateak hori du, bentaja hori du. Vale. Batzutan igual beraiek esaten digute, 8:30 arte, ez dakit. Eta adibidez, giro oso txarraitik enian dagoelakotan zeitezue. Bueno, hauek urruzkari bezala daude, ingo deuna da, labia itxaldu eta hortxe utzi. Bale, gero egitzeko. Aterpea bilatu, hola arkupe batzutan edo, baina, euripean ere ibili gara baina gehiagotan. Eta zer zaudete, ekipatuta zaudete, xira on batzukin dagoela ibiltze zate edo... Hoixe, bai. Gaina, gure instrumentuak ere sendoak dira, hola metalezkoak eta ez da problema handi egirik hortan. Vale. Claro, ez da elektronikoa, ez da izemu aiziakin eta... Hoixe. Vale. Holako zerbait? Bai, bueno, pixka gehiago nagoen jarri, pixka gehiago, eta gero hauek, hola, askatu, eta hola pusketetan jarri txukun, bale? Eta gero, pertsonalki, zen nahiago zuen, kalian jo, areton batian, festivaletan asko ibilitakoa zeate. Bueno, segun, ez? Kalean, azkenean hori, berotasun hori, nabarri, sentitzen duzu ez, eta jendearekin hor lurrean jotzen, kriston indarra eta emozioa ez dauka. Baina aldi berean ere hori, areto batean jotzea edo festival batean holtza gainean, bere historiazekak, no? Azkenean ere, aprobetxatu dugu estenatokian jotzen dugunean, igual kalean egiteko zaiak diren beste gauza batzuk egiten ditugu. Estenatokian beti, kantanteren ematen dugu gonbidatuta, edo ahotsak importantzi gehiago dauka, eta pixkat beste adaptatu egiten dugu zelako gauza bera hori da. Eta adibidez... Nik ere maite gehiago kalea, Baina, zer da adibidez kalian ezin dezuena jo eta leku horietan bai edo alderantziz? Ahotsak batez ere, Claro, kalean gehiago jotzen dugu kasi dena instrumentala edo denok elkarrekin kantatu. Baina estenatokian, pixkat goxogo kantatzen duen, gu baino beto kantatzen duen norbait, eraman eta gauza pixkatola pinago egiteko edo rap kantanteren bat, kalean hori larri baina. Claro, eta entzuten edo... Eta zuek baflek eta holako ez dituzu eramaten, ez? Keba. Bueno, eta ere, jotzeko modua ere diferentea da, ez? Osea, kalean jotzen dugu... Egurra oso fuerte. Eta holtza gainean, mikro batekin jodezakezu, hori, lasaiago eta soinua pizkat gehiago bilatu eta hola. Akustikoan bila pizka gehiago eta bestia... Kalean da zaborra. Egurra. Vale. Bueno, eta hor, abestiak eta komposatzeko garaian, nola moldatze zeate? Hori ere oso taldeko lana da, igual batek ez du kanta oso itxia eramatean, baizik eta ideia batzuk eraman eta denon artean probatu eta diskontan, azkeneko diskoan katebegian, kasi taldeko guztiok idatzi dugu zerbait, edo bakoitzak hartu du igual kanta baten ardura edo bestearena, eta hor, pixkat denok ibiltzen gara. Bueno, ikusi zu hemen nola dagoen koipia, 3 gilarrena, botako edo spin pixkat, horrela ingo deu, eta gero hau erabiliko dugu alineatzeko entxala da. Hortxe utziko dugu, erreserbatua, bale? Eta hemen, arrautza hau, berua ziok, baina bueno, bosako uretatik, urre peletatikan, eta ikusi ia infina izela juren gaur hiri etekin ateako jak. Arrautza hau zuritu jak, hau ateako jaten mendikan, hau organikoa hemen bera, hau garbitzea, hau listo sekau, botaldezu hori pixkatonean, bueno, gero botako hemen onduan utzi, nabek euk bota honea pixkat. Hori, eta gero, goiara bat emango izu guantxe, denan azteko. Hau hemen utziko deu.
Hau listo dakau, eta hori, egin astu. Hori, lan saiape emango zuzko. Hoxe, bai. Ondo. Bueno, eta hemen txe, hemen guain geldituko zaigu ez gehiagi, arroza bukatzen nahi zaigu. Eta ingo duguna da guain, gainean jarriko dugu txukun otarra izkak, horrela xe. Vale. Bueno, ze itxura pixka baldaka zuek egitezuenen antzekoa. Ni badakizue janbalaiak prestatitu zuela bai, ez da? Bai. Bai, hor nun bait. Bai, Bai. Luis, igual, gure artean Luis da pixka horrekin estruktuena, baina nik uste onartuko zuela, berak. Bai, Vale. Ondo ziok. Bueno, eta eman dituzuen emanaldi guztietatik zein izan da zuentzako kutxunena, edo bereziena, o kolaborazio hola berezien bat indezuena, edo... Nik bat esango dut. Venga. Nik gogoan dut hola oso iltzatua, gainera justu hemen Donostin izan zen. Beitu, gertatu zitzaigun, bain dela 3-4 urte, Donostiko jazaldian jotzen egon, eta guretzat hori bazen kontzertu oso polita. Bai. Baina bi egun eman zituen euri jasa sekulakoa. Bai. Eta gure kontzertu hasi baino ordu bete lehenago, edo 2 ordu lehenago, antolakuntzak erabaki zuen ezin zela kontzertua Bertan bera guztia. Bai, ze estenatokian zen. Eta gur kamerinoan ginen esperoan, eta batean kontzertua bertan bera, eta esan genuen, bueno, kontzertua bertan bera, baina gu kalera ateratzen algara. Vale. Orduan, abisatu genien, eta esan genien, kontzerturik ez, baina gu aterako gara berdin. Eta Uripean atera ginen kalean jotzera. Eta kristonaldia hausen duten. Claro, kontzertu guztiak bertan berak, jende pia kalean, gure atzetik, eta... Kristonaldia hausen duten. Bai, Bulebarra, Aldezarra, eta... Poliziarekin arazoak ere. Batean polizia, baina zeratatzen dut dago, Beste behin. Festivalekoa gara. Vale. Eta holakotan, beti esan dezue 10 lagun bat jute esatela, nik igual kale eta jute esatenean jende gehiago juteare bai, edo igual gutxio, o segun noa... Segun noa, pues igual urrutira baldin badazakit, Bartzelonara azkenean autoz joateko, pues larri, orduan igual 8-9. Eta, adibidez, Donostiko egun hortan justo, irian ziren beste taldetako lagunak kontzertua bertan bera geratu zirenak, eta jendea torri zen... Animatu zan da, animatu zuekin gurekin batea. jotzera hola improvisatuta, eta Vale. orduan, segun. Eta Iruñan jotzen dugunean, beti tostena baten bat. Bueno, eta zuek aparte, hortaz aparte ere bai gero batukadetan eta txarangetan eta ere bai parte hartzen dezue? Bai, gehiengoak txarangetan. Azkenean, Nafarroako musikari gehienak, kobrezkoak eta perkusioa eta amaitzen dugu, edo gure bidea da beti txarangan jotzea eta uda osoa, hori. Herri batetik bestera, Bueltaka lanean, iritzia, ez da? hori da. Vale, bueno, lanian esan dekela, hau txurituek, ez da? Hori da. Vale, ur pixka paskatu zuet, hori organikoa bota, hemen azalak, ura pasako ziotola txontxorren bageatu bazaio, eta egin behar deuna da, entxalada montatzen jun. Betu, intzak hau pusketetan, eta berta bota. Ingo deuna da, ere bai, hemen dakaten alinu esan deuna, betu, Bai. Sustantzia, ez dakar gehiagi, baina gure entxalada botatzeko nahikoa. Hemen dago, irugilarran koipia, dago ospina murriztuta, eta guain botako dio arrautza. Eta gero botako dio irugilarran pusketak ebai. Vale? Eta bueno, ja, tristez gelditzeko, hemen dikane bai pixka batako zio. Pixka batako zio. Eta ik, Jon, Bai, izan. ingo jakenaek, betu, hemen ingo dituguna da, betu, hau hemen dikan kenduko edat, hau hemen jarriko dit, eta hogi hauei, Bai. a ber, horrelaxe, baitu ja kurruskari daude, oso ondo. Ingo joken nahi bakoitzai goiaraka bat jarri maionesan hola, Vale. gaina, vale? Pintxito bat entxala ondon jartzeko. Vale, hori ire kontu. Bueno, 6. diska ja, zehose kanta berrien bat badakazu egin da, guendi plazaratu gabe, urrengo diskan ateako ana, edo... Beti aukitzeitu zuen musikeruak hor abestia gordeta, ez da? Bai. Bai, badaude horti kolaborazio eta gauzaren bat bidean, orain falta zaio, baina bidean baude gauzak eta 6. diskoanik txantxetan esaten dut, baina nahi nuke 6. diskoa New Orleansen egin. Ah, bai, Hortarako diruak lortu behar ditugu, baina nire uste dut hori paso polita izan entzela. Ze ona, ba, puntazo bat izango zan Hango egia zan. jendeakin, eta bai. Eta nahizu hori da, orduan kolaborazioa nahizu bertako jendeakin, eta holain, edo, igual kolaborazioan bat bakazue, esatezu honekin nahiko nunin, edo... Hango jendeakin? Edo hemengoen bat, ez zaizuna tokatu guen dikanta guztoko zitzaizuna, edo... Ja, ba... Ez dakit orain, ja. Buruan, egia esan ja, tapiarekin egin dugun ezkero, ja... Tontorra ikutu ezu ez, eta horrekin... Hau ja, ikusezu, indetena da guantxe ja zue itxaldi. Hemen sokarratanik truku hartze jo paellai. Ja,
Usaia sokarratan ahteken, sokarratak behian peatzen asteanian, iten dut itxaldu, eta berez, etxien balin banao, jartzen diot telatxo bat horrela, eta lagatzen diotola, reposon azkenengo 3-4 minutuak, bale? Nik uste ia listo da, haula gauk oso errez eta pixka txukunduko dugu hau, eta bakizue, larun, bale, hartu, larun batian, une honber gaituk, danok? Algortan. Algortan, Bai. Bale, zenba lagun jungo zeate bertara? Hori kalian izangoa esan dezu, ezta? Bai. Bale, Bitzatzen eta 10. 10 bat? Bai. Bale, earra girua, ber, ze instrumento ikusiko ditugu bertan? Ba, trompetak, tromboiak, sausafona edo helikoia, da hori handia dena. Bale. Eta bomboa, kaja eta agian panderoa. Bai, tamborin. Ona, earra liua. Bueno, lagunak, baitu hemen, da, pare bat, minutu bat eukiko, etxian beste pare bat ondo torritzea. Beti arroza barrukalde hori ondo iteko, eta ez lehortzeko. Bueno, lagunak, India, gaurko saioa, hemen txe, janbalaia eundokua, eundoko entxala da, tosta hori vuelta manduna, torre honea, vale. Earra indiu gaurkoan bai, ez da? Bueno, bikote, mila esker, honea etortze gatikan. Eta hurrengoan trompeta ekarri, o bateria, oseo, ekarri honea. Trompeta opari bat ekarri dugu. Opari bat ekarri? Bai. Bueno, hori ondo ziok, hori ondo ziok. Eskutzik ez dira torri, a ber? Kamiseta da. Jode, lagunak, hau dekau, opari eharra. Bueno, mila esker hemen izateatik, bota bosteko berriro, bota bostekoa. Eta zue lagunak, larun batian, guztegia dantzan. Atxo, pelayo. Aio, mila esker, agura.